Egunon guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Gurean osasun fisikoa eta mentala zaintzen ditugu. Hori baita zahartzaro aktibo eta osasuntsurako giltza. Eta hori nola? Kirola eta meditazioa egiten. Zeren badakizu ezta? Kirolak ez du adinik. Horrexegatik gaur zuekin batera gure gorputzak martxan jarriko ditugu. Lehendabizi, zurekin ezta, Inigo? Hori da, egunon zurini, lehenengo eta behin neuaz, egunon danoi, gaurko honetan beste bat, beste saio bat, beste barik, esan gaurko egunetan biko buena da aulki bat, urboteia bat, edota esnekaxa bat, etxindeko zuena, baina, pixu dakarren zehose. Beste barik, hau pasuek, astera guaz. Gaurko honetan, betiko lez, hasiko mobilia artikularra etxen, lehenengo azaldu, indarko koordinazio landuko bela, esan dute morun, nik ibiliko eta aulki bat, eta kasu honetan ikusten dizen pesa txiki horiek, zuek ibili aldo zue urboteia bat edo esnekaxa hori, bale? Beste barik, espero erropa eroso batea segoti, eta benga, zirengo gara, esku mokorrera, betiko modun, punta bat atzin, horpue, eta horkatila horrek berotzen, astiro, beti, esaten laz, bizkarra beti zuzen, sorbaldak gertu, bestera, eta astiro. Honengo bainkabisak parera, eskukin lagundu eta aurrera bakarrik. Oso astiro, beroketa hori lantzen, hartu arnasa eta albora. Bat, bi, erdira, bat, bi, erdira, bi, erdira. Oso ondo, don, biribiltzen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Oso ondo, zabaltzotenkak, beti mokorran parera, aleginduko ara sorbaldak mantentzen, buru beti erdixen, eta ukandukin hor. Eutzi hor, buru beti erdixen, lau. Estiro, beste iru, bat, bi, iru. Esko bat sorbaldara eta motzetik. Oso motz, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar, beste aldera, beti motzetik, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar. Bixak batera eta aurrerantz. Bat aurrera, bi, iru, astiro, zazpi, sortzi, bederatzi, hamar, danokatzera guazen. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, sortzi, bederatzi, hamar, eta honengo. Aldatzen, eskerra gora, eta eskuma. Aldatu, hor, beste iru, bat, bi, iru. Askatzen dugu esku horrek, ukondukin gora, eta luzatu. Bat luze, bi luzatzen, iru, lau, bost, sei, astiro, zazpi, sortzi, bederatzi eta hamar. Esku zabalera, erakusten, bi gora, iru astiro, lau, esku ondo zabaltzen, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi eta azkena, askatu, askatzen dut hor, esku ipini mokorrin, da gora eta bera. Aztenak gora, hartu arnasa lasai, hartu lasai, iru, lau, bost. Eskerreta eskuma, eskerrera, eskuma, bat, bi, iru, lau. Azken bixek, bat, bi. Oso ondo, hartu aulki hori, aulki horreaz hasiko gara, beti izate dute modun, alegindu, aulki horretan, vertikaltasun hori mantentzen, beti, tirrin hori barrurantz, vertikal hori mantentzeko, eta aldala, hainkak beti, sendo. Horpo bisek lurrin ondo trinketa, eta aulki eskina horretan. Ez egon hor, alegindu bizkarra zuzentzen, bizkarrak gogor, eta hasikoak koordinazioi ariketak lantzen. Jarriko gara holan, da ingo gu gurutzatu. Gurutzatzeot sorbaldara, eta gurutzatzeot sorbaldara. Jarraitxu hor, eta aleginduko naz beti vertikal hori mantentzen, astiro.
Ikutzo sorbalda bat, eta eskuk beti ondo zabalik eta erakusten. Hori da, ikutu, hor. Ikutzen, pa. Beste 3, 1, 2, 3. Askatu apur bat, beti vertikala mantentzen, sorbaldak igon barik, sorbaldak beti hor, aske, eta hona seiko gara apur bat gogortzen. Esku gongo di zuzen, eta hemen dikengot ariketa bardine. Pentsa, kaxa bat eusten gazela, kaxa horrek pixo nahiko eko, eutzien bide, esku gora ekarri barik, baizik eta zuzen, lurrekin paralelo, eta hor ikutzen, bat, gorputze ezin da mobiu, alegindu geldik egoten, eta bakarrik, ukalonda muitzu eta ikutu. Mobiu, eta ikutu. Hori da. Guazen 6, astiro, 7, 8, 9, 10. Askatu, eskatzeot, motetzat hemen, deskantzo apur bat, beti vertikal hori mantentzen, eta hasiko gara berriz lehenengo ariketakin. Zabaldu, zabaldu, mantendu hor, bat gora astiro, bizkarra beti zuzen, 2, 3 gora, 4, 5, bizkar hori, 6, eskuk erakusten, 7, 8, horpu lurrin, 9, 10, askatu, beti bizkarra mantentzen, buru apur bat aurrera begira, ez gora, eutzi hor, askatzu eta apur bat, venga, bigar ariketa horreaz, bat luze, 2 luze, kaxa hori eusten, eutzi hor, eta ikutzen. Bat ikutu eta erdira, 2 ikutu, oso ondo astiro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, askatu, oso ondo, hona hasiko gara, behiko ariketekin. Kasu honetan eskumako hainka honekin. Hasiko naz, hainka hori zabaltzen, igonda zabaldu, igonda erdire. Eta horpu lurrera, bale? Berriz erdire, venga, dano batera, bizkarra zuzen, nahi bada laguntzen, bat zabaldu, 2 erdire, lusatu, bat, guazen, zabaldu, erdire, horpo, hor, guazen 3, zabaldu, beti zuzen, erdire, lusatu, bat, zabaldu, erdire, oso ondo, 4, 5 eta azkena, zabaldu, erdire, bizkarra zuzen, ezin bada, alda lagundu, bale? Ezin baro, bainkakin bakarrik laguntzen, bat zabaldu, bat erdire, horpo, eta lagundu. Bat zabaldu, 2 erdire, hor, eta ekarri eskuaz lagundute. Alba da, bera bakarrik, 3, erdire, lusatu, bat zabaldu, erdire, lusatu, azkena, bat zabaldu, bilatu erdixan, luze, jarraian eskumakin astiro ezin bada laguntzen beti, bat zabaldu, bizkarra guitxu gabe, berriz zabaldu, erdire, nahi badau apur bat gatxagoain, bat zabaltzen esku beti hor, 2, 3, eta erdire. Bat zabaldu, hor, lusatu, eta erdire. Bat azkena, bat zabaldu, ezin bada laguntzen, hor, eta erdire. Jarraixan, bizkarra mantendu, sorbaldak gertu, guazen bat zabaltzen, erdire, bat luze, hor. Nahi bada, 2, luze, eta erdire. 3, bat zabaldu, 2 erdire, 3, hor. Guazen laugarna bila, hor, ekarri, luzatu, azkena, zabaldu, ekarri, luzatu, eta erdire. Askatzeko apur bat, 10 segundotan, urrengo ariketa. Kontraku pilatzen, bale? Aleginduko naz, horpuk ondo ipini, eta aleginduko naz kontrako hainka ikutzen. Apur bat altura jarri, bat ikutu, 2 ikutu. Bat ikutu, 2 ikutu. Rotazio txiki bat, venga, oazen.
rotazio txiki bat, ezin bada laguntzakin. Bat, bi, da nahi bada, bisek. Alde batera, zein bestera. Heldu, gora, heldu, gora, heldu, gora. Venga, beste bost, bat, edota, bi, bilatu, hiru, bilatu, lau, azkena, bost, eta askatu. Bigarren ariketa hoengo zuti. Nahi da benak, jarraitzu hor, leku hortan, eta apur bat gorra guaitxeko aleginduko gara goixan eitzen. Da izango da, bardine, gurutzatzen az, da belaunakin gora, 90, Hor, bat, guazen. Bi, amardi. Hiru nahi badaulan, lau. Bost, edota, sei. Heldu, zazpi. Heldu, zortzi. Heldu, bederatzi. Heldu eta 10. Ok? Venga, guazen, dano batera berriz, horpuk ondo lurra ikutzen eta gurutzatzen. Bale? Gurutzatu eta ikutu. Gertu, gurutzatu, bat. Gurutzatu, bi. Gurutzatu, hiru. Gurutzatu, lau. Gurutzatu, bost. Ezin bada, sei. Hori da. Zazpi, baina. Zortzi, gurutzatu. Behatzi, 10. Berriz dano gora, deskantzu hori, eta azkena izango da, eta berriz, eskukor, bilatu, bat ikutu, bilatu, bi ikutzen, hiru, bizkarra zuzen, lau. Bost, ezin bada, jarritxe jarraitzen dugu, ariketa bardine jarritxe, bi azkenak, bat, bi. Bale, oso ondo, onaziko gara, hartu, ur botila edo eta esnekaxa hori, eta hasiko gara lanketa hau eitzen, bale? Hartuko esnekaxa bat, eta alegindukoa gurutzatzen erdigune honetan. Hasiko gara hemen, bizkarra zuzen, eta hemen aldaketa bat, eta hemen aldaketa bat. Venga, guazen, ontsi hasten gaz, bat gora, aldatu, bi gora, aldatu, horpuk beti ondo lurra ikutzen, fuerte hainka gor, guazen gora, hiru, ba, lau, ba, oso ondo, bizkarra zuzen, hau ezin badain, eze barik, bateldu, kolpe eta bajatu, bateldu, gora, jarraitzu hor, heldu ikutu, aldaketa, heldu ikutu, aldatu, heldu ikutu, aldatu, beti bizkarra zuzen, ikutu, da aldatu. Venga, azkena, bat gora, ikutu, oso ondo, askatzeo apur bat, bigarren buelta baten gontzago oneri. Venga, ba, urtrago bat, botella bagazu horrezkure, emon ontxe, sasoide urtrago batean, eta gertu, bale? Hona zikona eskerrekin kontaten, venga, esnekaxa hori urbotella eskerreko eskure, danok, gelditzena hemen, besti goxan, bat gora, aldatu eta bera. Bi, venga, ontxe, barkatu, bi, oso ondo bizkarra, hor gora, kambio. Hiru, bizkarra, guazen lau, oso ondo, venga, gora heldu, bosgarna dau, sei gora, ezin bada, lehen esan dute modun, jarraitze otor, zazpi ikutu, aldaketa. Hor, zortzi ikutu, aldatu. Bederatzi ikutu, aldabena, jarraitzu urbotella hori, edo esnekaxa horrekin, eta azkena, oso ondo, eta askatu itxot. Kasu honetan, on jaztu bir, ez aulki hori, bale, eta honengo buena da, alde batetik eta bestera. 5 pausotan ibiliko gara, puntetan, bi itzuli, eta gero horpukin. Bale? Jarriko gara neurri baten, kasu honetan hemen jarriko naz, puntetan, eta aleginduko gara oinez eitzen puntetan. Bat, bi, hiru, lau, bost, aldatu, bizkarra zuzen beti, eta bat, bi, hiru, lau,
bost, aldatu, berriz geldik eta bat, bi, hiru, lau, bost, aldatu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost. Jarraixan horpukin, bale? Venga, segi. Heldu alba da ez ga jausten, eutzi hor, eta aurrera. Venga, beste bi itzuli, guazen, bizkarra zuzen, oso ondo, heldu, aldatu, eta bat, bi, hiru. Azkenengo itzuli hori, venga, junetorri, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, aldatu, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Askatzen dugu rapur bat, askatzen gara, eta berri zengo ariketa hau. Puntetan, berriz puntetan, mokorretik, beti alegin du. Koordinazioi puntu hori oreka horrekin mantentzen, horpuk gora, mantentzen hor, gogor, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bizkarra zuzen beti. Bat, bi, hiru, lau, bost. Heldu eta aldatu. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Guazen, bizkarra zuzen, oso goian, bi, hiru, lau, bost. Heldu eta azkenengo goitzuli hori, hiru eta azkena, bat, bi, hiru, lau, bost. Heldu, goixan, azkana, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, ona legin dukoaz, horpukin. Askatu bizkat, beste, hiru, bale? Junetorri bat, junetorri bi, junetorri hiru. Ezin bada, aulki batekin, mai batekin, eta ein lekuen. Ba. Ezin bada, horpukin. Ba. Kolpein mai batei, ba. Edota, oinez, albo batera eta bestera, leku hortan. Venga, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Aldatu, astiro, gertu, bat, bi, hiru, lau, bost. Buelta hor, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, guazen. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bat, azkena da hau, bi, hiru, lau, bost. Buelta. Venga, gogor, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, askatu eta horpukin. Pam, guazen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, aldatu, buelta. Bat, bi, hiru, indarrakin, lau, bost. Alegin du balantza horre mantentzen, guazen, bat, bi, hiru, lau, aldatzen, hor, bat, bi, hiru, lau, bost, gertu, eta hona azkena. Venga, dano batera, guazen. Pam, buelta, eta hor, bat, bi, hiru, lau, bost. Oso ondo, venga, ultrago txiki bat, azkanengo ariketa itxeko, ultrago txiki bat hartu, da hona hasiko gara zutik, albora, atzera, aurrera, bale? Esku mokorrin, edota aulki domai batekin, kolpe, bale? Da ingotena da, bertotik, bat luze, beti indarrakin, blokeo barik. Lesionago apur bat, atzera, gora, da erdira, zabaldu, atzera, bi, zabaldu, atzera, hiru, zabaldu, atzera ezin bada, hor, zabaldu, gora, lau, zabaldu, atzera, gora, bost, zabaldu, atzeratu, gora, sei, zabaldu, atzera, zazpi, berriz, zabaldu, atzeratu, gora, sortzi, bat zabaldu, bi atzera, hiru, behatzi askana, bat zabaldu, atzera, oso ondo, jarraixan, hor,
atzeratu, bat gora. Berriz, bat, bi, gora, bi, atzera, zabaldu, pum. Barkatu holan da, zabaldu, atzera, hiru. Zabaldu, atzeratu, lau. Zabaltzen dut, atzera, bost. Guazen, zabaldu, oso ondo, zazpi, hiru azkenak, bat zabaldu, bi atzera, hiru gora. Bi azkenak, bat zabaldu, hor, eta azkena, zabaldu, atzeratu, gora. Oso ondo, askatzeot. Bueno, gaurko hau amaitxute, guazen luzaketa horrek eitzen, betiko lez. Hasiko naz luzatzen, hain kaparera jarri, esku buru atzera, kokotin jarri, eta astiro, guazen gora, hartu lasai, bota luze, eta askatu. Astiro, astiro. Hartu arnasa, ukandoak itxi. Hartzot arnasa, beti aldatzeko. Horratzin. Suave, suave, cambio. Ba. Oso ondo. Guazen. Biribildu. Hartu arnasa. Venga, kolpe atzaparroiei, berriz biribildu. Bilatu, borobiltasun hori, ze hori gorputzakin, hartzot arnasa, esku bizkarrera, eta gora, astiro, luze. Oso ondo, lodixe goixan, kolpe eta bera. Hartu arnasa aldatzen. Hori da. Vale, askatze otor, zabaldu hainkak, gora bakarrik, hartu eta albora, segi luzatzen goixan, segi askatzen hor, gora tira, hartu arnasa, kambio, ba. Gora bakarrik, hartu arnasa, da goitxik albora. Askatu. On, aulki batekin, mai batekin, kolpein, behitxik, heldu hor, segi ikutzen, makulu, mai, aulki, pizkarra zuzen, eutzi hor, eta aldaketa berdin. Makurtu, kolpe, silla, aulki, mai, edota, esku mokorrera. Eutzi hor bakarrik, lasai eta astiro. Bale, aldatu. Gurutzatu hor, bizkarrakin atzera, bizkarra zuzen, ipurdixe atzerantz, arnasa bota luze, hartu lasai, suave, suave. Venga, beti bezala, bi golpe, hainka batera, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi. Bueno, beste barik, zurinekin jarraitzen dugu, meditazio hori lantzen, hau pasuri, dana zuretzako, agur da agur. Kaixo berriz ere, meditazioa, mindfulnessa, erlasatzea da. Oreka bilatzea, harmonia topatzea. Beraz, pixkanaka lasaitzen joango gara, edo behintzat horretan ahaleginduko gara. Goazen elkarrekin, meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara, arreta kontzientearen espazioan. Eseri, eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten. Begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu
zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Hemen eta orain egoteak arnas prozesua argiago entzuteko aukera ematen dizu. Isildu zaitez. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasketa prozesutik hurbilago sentitzen zara orain. Saia zaitez, arnasa hartzeko eta botatzeko prozesua etenik gabe jarraitzen. Askorentzat ez da erraza izango arnasa hartu eta botatzeko prozesuari jarraitzea, pentsamendu txikiren batek burua zeharkatu gabe. Hori da normalena. Saiatu pixka bat gehiago. Ohikoena despiste txikiak egotea da. Arreta uniformea ez izatea. Uneren batean arnasketatik urruntzen zarela sentitzea. Saiatu berriro. Deskubritu arretaren gorabehera txikiak. Kanpoko edozein soinuk, edozein sentsazio fisikok, edozein estimulu txikik, arretaren banaketa ekartzen dutela. Arnasketan zauden bitartean, arreta entzundako zerbaiten atzetik joan zaizula. Arnasketa ez da beti berdina izaten.
arreta prozesu oso bat baino gehiagotan, jarraian izanez gero, konturatzen zara honetaz. Bada zerbait gure barnean, beti erne dagoena, kanporantz doana, balizko arriskuren baten bila. Astean zehar, prozesu oso bat egiten saiatu. Arreta, arnasketa prozesutik asko urrundu gabe. Beste zerbaitara joaten utzi gabe. Horretarako, arnasketa batzuk egin beharko dituzu eta poliki joan beharko duzu hurbiltzen. Hurbiltzen, arnasarekin bat eginez, haren lagun min eginez. Beti bezala, barneko komentarista esku hartzen saiatuko da. Ikusi zer egiten duen, nola manipulatu nahi duen prozesua, zer jarrera duen. Horrela joango zara, zure alderdi hori ezagutzen. Orain, begiak ireki eta hasi poliki mugitzen. Hurren arte, eskerrik asko.